atzetik buluarra jazutan ikorrek emarra. Ui! Venga, pizka separatzea, vale? Egun hauek ja deskansatzeko ja denbora gehiago. Bueno, oraindik ez. Hain naiz entrenatzen, baina pixka ja lasaitasun pixkat hartzeko gokin. Bale, bueno, gaur omenaldia hemen zure bigarren etxen, zure lehenengo etxe hontan, ez dakit nola jaso dezun sorpresa izan da. Pixka sorpresa, banekin gehituta genden eta umekin nauteko eta hori. Baina non uste zerren martzanik egizan guzti aion naiz, baina oso gustora, politia izan da. Bale, bueno, kriston egin dezula, o behintzat jendeko hartu du, ez? Bai, jende asko poztu da, nik uste nire ingurun. Espaldi gipuzkoar batek, hemengo batek idatzi gabe, eta izan da pixkat berezi horrekatik. Bale, bueno, aurrekonek komentatzen genduen, egun hortan iganden sartu zinen helmugan txindokiko kamisetakin, eta bueno, horrek klubantzako bauke ez, garrantzia. Nik uste klubentzako politia dela, inbeste urten ondoren. Eta txikik ikusteko posible dela, eta noaino iritsia iken, eta behek adibide bat ikusteko politia izartzala. Bueno, ja bukatzen juteko, urte amaitu aurretik, uste Valentzia bazoa zela hemendik pare bat astea, o, bueno, non daukezu buru jarrita guentxe? Bai, Valentzia, abendun bosten dauket, Valentziko maratoia. Lehendik ezagun dezu proba hori? Bai, egin dut, aurretik ja 3 aldiz zatea naiz, 2 aldiz bukatuet, eta hori izan, helburu nagusie, hortako prestatzen egon naiz, eta bai pixkat hortan zentratu nahi dut, eta ondo ateratzen da. Bueno, bazorte hon. Eskerrik asko. Hauek, venga, jarri hautza behira, jarri hemen. Jarri hemen hautza behira. Hautza behira, torri. Yo miro a la grande, a la grande, a la grande.
Vale.